Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Adriano de Mata idazlea eta Ibilbedi taldeko Amets eta Ibai izango ditugu gurekin platoan. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikusitzagun gaurko efemerideak. 1963ko irailaren 17an Pako Aristi idazle gipuzkoarra jaio zen. Gainera, irailaren 17an ere, baina 1978an Camp Davideko bake hitzarmena sinatu zuten Israelek eta Egiptok. Eta azkenik, gaurko egunez, 1981 urtean, Hego Korea, Ipar Korea, Estonia, Letonia, Marshall Uharteak eta Mikronesiako Estatu Federatuak Nazio Batuen erakundean sartu ziren. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Lehen mailako osasun arreta babestea eskatu hainbat lagun elkartu ziren atzo Elizondoko osasun etxearen atarian. Nafarroko mediku sindikatuak antolatutako elkartaratzera Elizondo Donezte Beta Lezakako oinarrizko osasun zonaltako profesionalak hurbildu ziren. Osasun sailak koronavirus txertoaren dosi gehigarri emateko plangintza egiten du adinekoen egoitzetan. Gauerdian indarrean sartu da ostalaritzan eta gaueko aisialdian ordutegiak malgutzen dituen foru aginduan. Nafarroko 80 udalerriren arteko birziklatze lehiaketak 24 handitu du materia organikoaren bilketa. Sakanan eraikitako konpostatze instalazioari esker urtean 1000 tona hondakin tratatu ahal izango dira. Gobernuak Nafarroko baso biomasa biltzeko, eraldatzeko eta hornitzeko zentro pilotua aurkeztu du Agoitzen. Bertizko Jaurerriko Parke Naturalak 2021ko ate irekien eguna ospatuko du larunbat honetan. Txistu eta gaita arratsaldek azken emanaldiei ekinen diete eta musika eskainiko dute Gazteluko plazako kioskotik astearte eta ostegunetan 6:30tik 8:30. 2021ko mapamunditarrak ekimenak gorputzaren mugimenduari eskainiko dio edizio berria 6 erakusketa, 3 sormen ekintza, zinema ziklo bat eta lantegi irekiekin. Agenda errepasatzen jarraituko dugu. Gaur, 8etan, Ibilbedi taldearen kontzertuaz gozatzeko aukera izanen da Burlatako kulturetxean. Bestalde, bihar arratsaldean 7:30 Gartxot konpartsa arituko da Azpilagainako Manuel Turrillas plazan ikuskizuna eskaintzen. Eta datorren asteko asteburuan, irailaren 24, 25 eta 26ean, Noaingo Zentzumenen parkean, Nafarroako 6. azoka ekologikoa ospatuko da. Pasa gaitezen orain, gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularrak dioenez, Nafarroan 3. dosia jarriko zaie 5.000 egoitza erabiltzaileri. Argazkian, txertodromoen itxiera irudikatzen du. Horretaz gain, Etxabakoitzek auzoa geldiarazi duen hirigintza plana bertan behera uzteko eskatu duela jasotzen du azal honek. Gainera, Alzheimerraren diagnostiko goiztiarren balioa aldarrikatzen duela aipatzen du. Gai aldatuz, Orkoien Muruarte goi tentsioko tartea lurperatzeko eskatu dutela nabarmentzen du Notiziasek. Eta Nafarroako audientziak Cowork Kitchen arduradunaren kontratua legez kanpokoa dela diola ere jakinarazten du. Bestalde, Gobernua, Comisiones Obreras eta UGT 2022ko gutxieneko soldata 1.000 eurotara igotzeko azken prestaketekin dabiltzala azpimarratzen du. Eta azkenik, Osasunari 2. salaketa bat jarri diotela aipatzen du, Armaietako irainak direla eta. Diario de Navarrarekin jarraituko dugu. Titularra, Nafarroako egoitzetan dauden 5.000 lagunek txertoaren 3. dosia jasoko dutela da. Argazkian, txertodromoak dagoeneko historia direla nabarmentzen du. Gainera, diskoteka eta kopa tabernetan ordutegiak zabaltzea baimenduta dagoela gogorarazten du. Horretaz gain, Nafarroako sexu erasotzaileen erdiek 30 urte baino gutxiago dituztela jakinarazten du egunkari honen gaurko azalak. Bestalde, irailetik aurrera gutxieneko soldata hilean 15 euro igotzen dela azpimarratzen du. Eta kiroletan, Sadarren Bordalasen aurkako irainak direla eta isun berria jarri dutela aipatzen du batetik.
Eta bestetik, 2 urte geroago, Osasunak Xabierren eskaintza egin duela jasotzen du azalean. Pasa gaitezen Gararen azala ikustera. Urkulluren subironotasun utopia 1839 baino lehen kokatzen dela da titularra. Argazkia Jose Luis Rebordinos zinemaldiko zuzendariari eskaintzen dio. Bestalde, JK indarrek urriaren 8irako itzalaldia deitu dutela jakinarazten du. Baita 2008an pandemiagatik detektatu gabeko tumoreak 1897 izan zirela zenbakitu dutela ere. Horretaz gain, Euroganberak indarkeria matxista jazartzea eskatzen duela jasotzen du azalean. Gai aldatuz, AUKUS aliantza militar berriagatik Paris eta Pekin haserretu direla jakinarazten du. Eta bukatzeko, metalaren sindikatuek borrokatzeko eskubidea kendu nahi digutela salatu dutela aipatzen du. Berriaren txanda da orain. Urkulluk 1839 baino lehenagoko subironotasunera itzultzea proposatu duela dio titularrak. Argazkiaren bitartez aldiz, zinemaldian izarrak eta aretoak prest daudela nabarmentzen du. Gai aldatuz, gaur Nafarroan gaueko aisialdiko neurriak arinduko direla gogorarazten du. Horretaz gain, Espainiako Auzitegi Nazionalak ez duela sarek arrasaten egitekoa duen ekitaldia debekatuko jakinarazten du. Bestalde, erregai fosilek eragindako isuriak jada 2019ko mailaraino iritsi direla ohartarazi dutela azpimarratzen du berriak. Eta amaitzeko, sokatiran gaztedirentzat 2 urre eta brontzea izan direla azpimarratzen du. Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, kafea gaizki egiteagatik zerbitzaria atxilotu zuen Guardia Zibilaren kondena baliogabetu dutela da. Bestalde, gure zirkuak 12 saio gehiago eskainiko dituela jakinarazten du. Eta, azkenik, Virginia Albiraren deklarazioak jasotzen ditu. Esanez, udalak eremu urdina auzoz auzo aztertu beharko lukeela, baina ez dutela planteamendu seriorik egin. Gaurko eta asteburuko eguraldian iragarpenak ikustera goaz orain. Gaur, temperaturaren igoera izanen dugu. Goizean, hego ukituko haizea ibiliko da eta egunsentiko lainoa jaso ostean zerua ia garbi ikusiko da. Horren ondorioz, temperaturak gorantz egingo du eta balio altuenak 24 eta 27 gradu artekoak izango dira. Arratsaldean, haizea lehenik iparraldetik finkatuko da eta gero ipar-mendebaldetik. Izan ere, fronte bat hurbilduko da. Horrela, hodeiak ugaritzen hasiko dira. Ez da baztertzen arratsaldean zaparradaren bat botatzea barnealdean. Gauean, fronte batek zeharkatuko du Euskal Herria mendebaldetik ekialdera, euria utziz. Bihar larunbatean euria egingo du eta temperatura jaitsi egingo da. Goizaldean euria txoko guztietara iritsiko da, baina goizetik aurrera euria zaparrada moduan egingo du. Zaparradak itsasotik sartuko dira eta gehien bat ipar isurialdean eragingo dute, eta bereziki ipar ekialdean. Ez da baztertzen trumoi ekaitzak izatea. Ipar mendebaldeko haizea bizi-bizi ibiliko da, bolada zakarrekin, batez ere kostaldean eta Ebro ibarrean. Temperatura nabarmen jaitsiko da eta balio altuenak 19-21 graduren bueltan geratuko dira. Eta igandean iparraldeko haizea nagusituko da. Hodei gehiago pilatuko da ipar isurialdean, bereziki goizean goiz eta gauean, eta orduan baliteke euri pixka bat egitea. Eguneko erdialdeko orduetan hodeitza saretuta egongo da. Hegoaldean ostarteak ugariagoak eta zabalagoak izango dira, eta temperatura gradu pare bat igoko da. Adriano de Mata idazlea etorri da orain gure platora bere azkeneko liburua aurkeztera, azkeneko eta lehena, ez, Adriano? Bai, hori da. Zer moduz? Ondo, oso ondo. Pozik? Pozik, bai, oso pozik. Bueno, lehenengo, ez, liburua argitaratu duzu, San Roketarako etxean, Bai. izenburuarekin, eta konta iguzu pixkat liburuaren inguruan. Nola sortu zen liburu hau egiteko ideia? Bai, ideia sortu zen ni ibili nintzelako Bergarako idazle eskolan, eta esan ziguten ea novela proposamenik ote genuen idazteko, eta ni hasi nintzen pentsatzen, eta konturatu nintzen 36ko gerrarekin interes handia daukadala. Orduan hasi nintzen ikertzen,
Eta konturatu nintzen, zegoela hor, gerrako pasarte bat memorian oso galduta edo zegoela, eta konturatu nintzen, ume asko atera zirela Euskal Herritik kanpora, horretaz niri behintzat ez didate sekulan hitz egin. Joan ziren Belgikara, Sobietar Batasunera, Frantziara gehienak, eta itsasontzi bakarra, espedizio bakarra joan zen Ingalaterrara. Eta ni ez naiz Ingalaterran bizi izan, baina Galesen bai, orduan interesatzen zitzaidan, hasi nintzen ikertzen eta konturatu nintzen horri buruz ikertzen, ezta? Eta ikusi nuen Habana zuela izena itsasontziak, 800 lagunentzako lekua zeukala eta sartu zituztela 4.000 ume ahalik eta gehien. Eta horrela, interes handia dudalako gerra zibilean eta batez ere umeen ikuspuntutik oso gutxi kontatu delako historia gurean, bai. Orduan interesatu zitzaizun gai eta ikertzen lan hori erresa izan zen, erresa aurkitu zenituen datuak eta informazioa? Erresa ez, Euskal Herrian egia esan oso informazio gutxi dago. Ni harritu egin nintzen, Ingalaterran hemen baino gehiagoa dago. Badago, Santurtzitik atera ziren eta joan ziren Southamptonera, eta hango artxibategietan dokumentazio pila dago, elkarrizketak, argazkiak, dokumentu historikoak, eta han ere gero joan ziren umeak Southamptongo portutik joan ziren beste herrixka batera, Eastleigh zuen izena, eta oso herri txikitxoa da, eta hango liburutegian, liburu zaneak bazekiten, zertaz ari nintzen. Orduan, han ezaguna da eta hemen ez dugu ezagutzen. Hori da. Han ezagutzen zuten, han ibili zirelako, eta adibidez, herri txiki horretako liburu zainak esan zidan, gure amama, gure amonan ibili zen laguntzen, voluntario moduan, eta ni harrituta, Euskal Herrian. Agian batzuek jakingo dute, ez? Jakingo dute, baina adibidez, ni Deustun bizi izan naiz, Bilbo handian, eta itsasontzi atera zen lekutik 15 kilometrora. Eta sekulan ez diate zer kontatu. Horrela hasi zen pixkat, ez? Eta gero zer egin duzue, guztia kontatu, ala zenbait gauza asmatu dituzu, fikzioa sartu duzu, nola egin duzu? Ni nahi nuen ahalik eta errealistena izatea, orduan nobelanen lehenengo bertsioa izan zen kontaketa dokumental moduan. Gero hasi nintzen fikzionatzen, nik nahi nuen novela egin, eta hasi nintzen emozioa jartzen, pasartea novelatuak egiten, eta hori izan da igual parterik zaiena dokumentaziotik aldentzea eta novela egitea. Baina dokumentazio prozesuari oso interesgarria izan zen egia zen. Orduan, kontatzen duzu haur hauen ikuspegitik nolakoa izan zen bidaia hori, eta gero jarraitzen du ere bizitzakan, ala noiz arte luzatzen da kontaketa? Nik nahi nuen umeen ikuspuntutik kontatu, hori umeen ezin egona eta beldurra transmititzeko, nahi nuen baita ere bestaldetik kontatu, umeen ikuspuntutik erakusteko nola antolatu zuten, oso hunkigarria iruditu zitzaidan. Gobernuak, adibidez, gobernu britainiarrak ez zuen eskubiderik ematen diru publikoa jartzeko. Orduan, diru guzti atera zen elkarte pribatuetatik eta norbanakoen gaitik. Eta horrela dena izan zen voluntarioa egia esan oso historia hunkigarria. Eta, orduan pozik gelditu zara, emaitzarekin, liburuarekin? Eta hori lehen galdetu didazuna, ikuspuntu anitzetatik kontatzen dut historioa, lehenengo atalean adibidez umeak, gero kapitainia, antolakuntza nolakoa izan zen kontatzeko, eta baita ere hirugarren pertsonaia bat, Santiago, itsasontziko lehen ofiziala, beste ikuspuntu bat, bera bigarren pertsonan dago, kontzientzak hitz egingo balion, kapitainia egunerokoa, lehenengo pertsonan, eta gero umeak hirugarren pertsonan. Eta gero horrela jarraitu dut, bigarren atalean ere kanpamentura iritsita, umeak noski
gero andereñoen, euskotar andereñoen ikuspuntutik, eta baita ere, ez barkatu, hori hasieran zen, daude, umeak gero sendagile britainiar bat, egunerokoa, eta gero voluntario britainiar bat, alde hori ere erakutsi nahi nuen. Ingelesen prestutasuna laguntzera etortzeko eta... Horren, astu dituzu ikuspuntu desberdinak, historia bere osotasunean edo nolabait izateko. Hori da, eta liburuaren gehiengoa da bidaia, kanpamentua eta gero kolonietan edatu zituzten haurrak. Eta gero, umeen helduagoak direnean, hori da partirik txikiena, baina... Baina horraino iristen zara... Bai. Eta pixkat zein zen zure helburua, liburu honekin eta historia honekin? Sakonean justizia egitea, badakit hori oso zaila dela, baina behintzat zeo zer egotea jendearen eskura hori existitu egin zela erakusteko, eta badakit oso zaila dela hori galeraren putzutik salbatzea, baina behintzat ez dakit zeo zer nik umeekin hitz egitean oso pilo bat unkitu ninduen euren testigantzak. Pixan memoria... Hori da, memoria ez ezabatzeko. Rekonozimendu bat agian. Hori da, ea behar dutenek zeo zer egiten duten. Oroitzeko, ez? Hori da, bai. Eta momentuz irakurri duen jendeak zer esan dizu, nolako erantzuna jaso duzu? Pozik dago, gustatu egin zaie momentuz. Azkenean luze samar atera zitzaten liburua, baina esan didate adibidez oso oso impactanta izan zela umeen ikuspegitik kontatze hori, ezta? Eta zuretzat agian ez zen erresa izango, ez? Ume baten paperan jartzea? Hori da, nik esango dizut, umeak, nik ezagutu ditudanean 80 urte inguru zituzten, eta badakizu zer, gauza asko harritu ninduten, baina adibidez, guztiek oroitzen zuten ama, eta aita baina batez ere ama, agurtu zuten egun hori portuan, ezta? 37ko maiatzaren 20a, arratsaldean. Eta 80 urte inguru geroago izan arren, negar egiten zuten. Ez ezagun baten aurrean, eta... Erakusten du ez, ze gogorra izan zen momentu hori. Eta askok ez zuten gurasoak berriz ikusi. Adibidez, 4.000 ume horietatik esaten dute 250 bat ez zirela sekulan itzuli, han geratu zirela betiko, eta nik horiekin izan dut harremana batez ere. Han gelditu zirenekin. Bilbo eta Donostian ere topatu dut baten bat itzuli zirenak, baina batez ere Ingalaterran geratu zirenak, eta Galesen, eta guztiak oroitzen ziren une horrekin portuan. Eta bidaiarekin ere akordatzen ziren, oso bidaia nazkagarria izan zen gehien bat, denak botaka, dena oso itsaso zakarra zegoen egun hartan. Eta oroitzen ziren baita ere, Ingalaterra aristian egindako ongietorriarekin, ezta? Guztia zegoen apainduta, eta hori azaldu saiatu naiz hori azaltzen. Ez da lortu dudan, ez da erresa ere. Baiet, espero dut baiet, baina... lortu bat dut pozik. Gero, pertsona hauek zer nolako bizitza izan dute? Horrek markatuko zuen, zalantzari gabe ez, haien bizitza osoa. Bai. Eta gero, nola bizitzan dira? Adibidez, han ezagutu nuen emakume bat, erizaina izan zen, bestei laguntzeko behar hori zuelako, ingeles eta gales herriak laguntza pila eman ziren, orduan berak hori itzuli nahi ziren eta erizan egin zen. Noski ingelesa ikasi zuten, batzuek gaztelera ahaztu eta berri ikasi zuten, nik guztiekin egin nuen gazteleraz eta ondo egiten zuten. Batzuek astiroago egiteko eskatu zidaten, baina... Eta gero, testigantzetan, zenbat bideotan ikusi nuen gaztelera guztiz ahaztuta zeukan emakumeren bat edo. Ez nuen bertatik bertara ezagutu, baina egon ziren. Eta gero beste kontu bat,
asko eta asko euskaldunak ziren. Joan ziren momentuan. Hori da, euskara guztiak zeukaten ahaztuta. Akordatzen ziren nola egiten zuten adibidez euskaraz herrian, txikitan, emakume bat berangokoa euskaraz egiten zuten etxean, baina orain guztiz ahaztuta zeukan. Bueno, orduan bakoitzak ez, gero izan du bere ibilbidea edo. Eta nik ezagutu dut, adibidez, han geratu ziren artean gizon bat, Islin, kanpamendua egon zen herrian bertan, mekanikaria izan zen. Bera, uste dut, Bilbokoa zela, dena den Bilbora itzuli zen, ikusi zuen hemen lan egitea oso zaila zela. Eta berriro joan zen. Nola tratatzen zituzten emakumeak, garai hartan, trapu zikinak balira baino okerrago, eta itzultza erabaki zuen. Gero, kontua da, oso zaila izan zuela itzultzeko. Lortu zuen, hango familia batek, han adoptatu zuen familiak, Ingalaterran, eskatu zuen atzera, hori oso historia korapia etxo izan zen, oso gehienak bezala egia zen. Gero, nik ez nuen ezagutu, baina bazegoen beste bat Britaniar armadan ibili zen eta kapitain izatera iritsi zen. Asko Bigarren Mundu Gerran aritu ziren voluntario, hori laguntza erren. Orduan ezagutu dituzten historia guztiekin liburu bat agian motz gelditzen da. Bai, hori zen nire beldurra, hasieran luze-luzea zen, enekin non moztu, mozten joan naiz, uneren batean ez da, erabaki behar da, ez? Bai, edo uneren batetik aurrera bizitza arrunta bilakatu ziren hangoen bizitzak, orduan han moztea erabaki dut eta uneren batean behar zuen, bestela? Bai, bestela ez zen zamaituko. Hori da. Eta nori dago pixka bat zuzendu liburu hau edo nork irakurtzeko modukoa da edonork, ala agian behar da? Nik uste edonork irakurtzen modukoa dela. Gero, egiantzekotasunaren mesedetan saiatu naiz garaiko hitzak erabiltzen, noski, Euskara Batuarenik esan existitzen, 40ko eta 30ko hamarkadan, orduan saiatu naiz egunkarietan agertzen ziren hitzak erabiltzen, trenaren ordez, bultzia edo orduan baitugu berri papera eta adibidez ingia, tinta esateko, eta garaiko adibidez Santurtze esaten zuten, Baiona, Hendaia, Y-koz idazten zituzten, eta horrelakoak. Baina ere erakurtzeko erresa da eta... Nik uste zaila ez dela izango, gero badago pasarteren bat bizkaieraz idatzi dudana, adibidez kapitainaren barne ahotsak hitz egiten dionean hori bizkaieraz egin dut. Gero gutun batzuk agertzen dira, horiek ere bizkaieraz ipini ditut. Eta zer beste, gero adibidez saiatu naiz euskalkiak nahazten, noski ume asko Nafarrak ere etorri ziren, Gipuzkoarantz egin zutenean, gero Gipuzkoatik Bizkaira errefuxiatu gizan. Jarri dut umeak bizkaieraz, beste batzuk gipuzkeraz, nire protagonistak Lekunberrikoak dira, orduan saiatu naiz nafar moduko bat egiten. Guztian sartu zara pixka. Hori da. Sartu zara guztiarekin, ez? Bai. Eta orain ze asmo duzu? Orain saiatuko naiz Euskal Herrian nagoen bitartean aurkezpenak egiten, orain hemen oporretan nagoelako, ni kanpoan bizi naiz. Eta saiatuko naiz aurkezpenak egiten, oporretaz gozatzen, zean ni Montrealen bizi naiz eta Montrealen beste bizimodu bat daukagu. Eta nolatan erabaki zenuen, ez, euskaraz idaztea? Gainera kanpoan bizi zarela eta historia ere, galeseko, Ingalaterrako, jendeari egindako elkarrizketen aritik eta atera da? Hori interesgarria da, zen ni adibidez euskeraz eskolan ikasi nuen. Ikastola ere zen, B ereduan ibili nintzen ni. Adibidez hori ere, begira, zergatik idatzi dut gerra, 36ko gerraz, gerra horrek eragin zuzena izan duelako nigan adibidez. Amaren aldeko aitona Gaztela ingurutik etorri zen, Bermeora gaztetan eta noski Bermeon garai hartan norzikien erderaz, ezta? Euskeraz ikasi zuen, gero oso txarto pasatu zuen gerra garaian, zigortu egin zuten, eta horregatik amari ez zion euskaraz hitz egin nahi izan. Orduan, nik euskara eskolan jaso dut,
etxean beti erderaz egiten dugu. Baina ama beti saiatzen zen, adibidez, beti geratu zitzaion hori min hori barruan euskeraz ez jakiteagaitik. Eta bera beti jartzen zigun telebista euskeraz, beti erosten zizkigun komikiak euskeraz. Eta adibidez, niri idazteko garaian ez zait ateratzen gazteleraz. Ez nik badakat, euskaraz ateratzen zait. Betidanik, ez bakarrik Bergarako eskolan euskaraz egin nuelako, baina betidanik euskaraz. Kontu bat, ametsak izaten ditudanean, horiek bai txikitan amak esaten zidan, amets hori idatz egin behar duzu. Baina noski, amari kontatzen nion, eta gaztelera zen, orduan nik gazteleraz idazten nuen. Eta hala ere, hori bai geratu zait erderaz idazteko ohitura, ametsak, baina gero eta gutxiago. Bestela, istorioak, ipuinak eta beti euskeraz. Amak beti animatzen nuen euskeraz idazten. Orduan zure buruak euskeraz funtzionatzen du? Idazten dudanean bai, baina funtzionatu... Ez dakit, ni erderaz hasi nintzen, orduan asko funtzionatzen du erderaz. Eta planteatu duzu, itzultzailea zara, ez? Bai, hori da. Itzultzea lan hau hizkuntza desberdinetara? Saiatu naiz. Gaztelerara itzultzen saiatu naiz, baina oso zaila izan da. Adibidez, hitz jokoak eta euskalkien kontuak, ez dakit nola... Pentsatu beharko nuke nola egin. Gero saiatu naiz, frantsesez, oso zaila da frantsesera itzultzea, Montrealen bizi naizenez bango jendearentzat. Igertzen, nabaritzen da ez dela nire hizkuntza, baina... Horretan zabiltza? Bai, kontua da lanak ez didala denborar ikusten, baina gero saiatu naiz, ibili nintzen Bartzelonako idazle eskolan, eta han esan zidaten. Zu katalanaz bazara nik gaztelaniaz egingo nuke, baina nik esan nian, nik ez dakal gaztelaniaz idazteko iturarik. Eta katalanez egin nuen 4 urte idazle eskolan, eta egia esan, azkenerako katalanez pentsatzen nuen, eta 4 urteren buruan lortu nuen novela bat idaztea katalanez. Gero ez dut argitaratzea lortu, baina... Baina hor duzu, kajoi batean. Hor daukat katalanez idatzita, eta gero han ikasitakoekin hasi nintzen euskarazkoa berri idazten edo zuzentzen. Eskola horretan jasotako. Hori da, teknikak eta Bergarakoarekin eta Bartzelonakoarekin hasi nintzen hori neukana zuzentzen, eta azkenen hori horrela atera da, baina egia esan katalanez errazago atera zait. Idaztea gaztelaniaz baino? Hori da, gaztelaniaz ez zait ateratzen. Eta alare katalana helduan nintzenean ikasi nuen, 20 urte edo nituen, 22 agian. Eta gustatzen zaizkite hizkuntzak ikastea, baina katalanez eta euskeraz idatziko nuke bakarrik, beste hizkuntzetan ez zait ateratzen hain erraz. Orduan ez, datozen liburuak hizkuntza haietan izango dira? Saiatu naiz besteren bat idazten, baina euskeraz katalanez ere ateratzen zait. Batzuetan badakizu zer den kurioso, katalanez atortzen zaizkit hitzak, eta ikusi behar dut nolakoa da itzulpenaz, ez dakat itzulpenik hitz horientzat. Eta gero euskeraz ipini edo katalanez jarraitu. Frantsesez ere ateratzen zaizkit batzutan, adibidez, irainak, frantsesez, ezta? Nahasten dituzu. Nahasten ditut, bai. Gauza bakoitza hizkuntza ezberdin batean etortzen zaizu, ez? Hori da. Naturalki bezala. Bai, adibidez, orain katu batekin bizi naiz, Montrealen, eta katuari pentsatzen ez batut, frantsesez ateratzen zait katuari hitz egitea. Eta... Bai. Liburu hau ez, izenburua jarri diozu San Roketarako etxean. San Rokeak zer dira, data berezi bat zuretzat, ala aukeratu behar izan zenuen? Ez, aukeratu behar izan nuen, hori ez dizut lehenago esan, baina adibidez, umeei esaten zieten... Itzuleko zirela, ez? Ez larritu, 3 hilabeteren buruan hemen izango zarete atzera. Eta 3 hilabeteren buruan. Gero, Bergaran nenbilenean Edorta Jimenez idazleak lagundu zidan hasieran, eta berak izan zidan. Ume bati ezin diozu esan 3 hilabete barru itzuliko zara. Ume bati esan behar diozu San Ferminetarako itzuliko zara edo referentzia. Hori da, edo referentzia bat eman behar diozu. Eta azkenean 3 hilabete zein ziren Debako jaiak, San Rokeak. Kasualitatez, abuztuak 16 inguru horretan, horregatik maiatzan abiatu zirenez, 3 hilabete
San Roketan, orduan umei beti izaten zieten, San Roketarako itzuliko zarete. Eta gero batzuk ez ziren sekula itzuli. Hori da. Vale, bueno, horrela ez, pixkat, historia berez zer da, itxaropentsua, tristea, pixkat, bidaia bat kontatzen du, ez, azken finean. Itxaropentsua da, hasieran adibidez, hiru anai-arreba dira, ezta, protagonistak, Pirmin, Eusebio eta Aurea. Pirmin da nagusiena, Pirminek 11 urte ditu. Oso serioa, beti gurasoei kasu eginez eta beti gurasoek egiten dutena. Eta berak ez du joan nahi. Baina gurasoek esaten badute joan egin behar du. Adibidez, bere anaia gazteak, Eusebiok 8 urte ditu. Eta bera pospozik dago abiatu zirenean, esaten zuen. Debakoa amona zen, umeak lekun berrikoak, baina amatxi esaten zioten, ama debakoa zelako, orduan hitz batzuk amatxi esaten zioten, adibidez debakoa izan arren. Eta esaten zuen, deban ere ez dago halako itsasontzirik, eta berak kontziratu nahi zuen. Horrelakoak ere egon ziren, umeek esan zidaten. Nik banuen ontzidatzeko gogoa, lehengusuak ez. Haien artean, ez, gero ere. Baina hala ere, hori da, gero Bizkaiko golkoa oso sakar zibien egun horietan eta denek pentsatu zuten amarekin, kanpamentuan zeudenean ere denek itzuli nahi zuten, hor badago eszenaren bat, adibidez. Tristea, launkigarria. Bai, tristea, Bilbo konkistatu zuten eguna. Horrekin ere jendea gogoratzen zen. Begira, ontziratu ziren eguna, Ingelaterrara itzi ziren eguna eta Bilbo erori ziren eguna. Hori katastrofea izan zen. Haientzat, ez, momentu horretan. Bai, kanpamentuan pozik zebiltzan, ume kontuetan jolasten eta, baina Bilbo erori zen egunean esan zuten zer gertatuko da orain gurekin itzuliko gara, ez gara itzuliko. Askok izuten gurasoen gutunik jasotzen, jasota ere oso berandu, ez ziren berri onak. Izan zieten, 3 hilabeteren buruan itzuliko zarete, pentsatzen zutelako gerra irabaziko zutela, ezta, baina kanpoan zeuden bitartean gerra okerrera egin zuen. Euskadi garai hartan esaten zuten moduan galdu egin zuten eta ez egon argi, guraso asko atzerrian zeuden, atzerritik idazten zieten. Ez egon berri honik, batzuk Bilbora itzuli ziren, beste batzuk Frantzian elkartu ziren gurasoekin, besteren bat Ameriketara joan zen. Orduan, esperantzagarria da hasieran. Baina gogorra eta tristea ere. Gogorra da, ikusten dutelako zer ari den gertatzen. Garai hartan, umeak oso politizatuta zeuden. Bazekiten, 10 urteko ume batek bazekien zer ari ziren gertatzen, nor ziren onak euren hiztegian eta nor ziren gaiztoak. Ja, horrela kontatzen da. Saiatu naiz, itxaropentsu egiten, baina egia esan nahiko istorio tristea dela. Bueno, ongi dago ez realitatea ezagutzen ez da beti. Ez dakit, irakurtzen duten ez dakit zer esango duten, ondo amaitzen den, txarto amaitzen den. Gero, hango jendeak esan zidana da nik ez diet barkatu, baina nik ezin dut erresuminarekin bizi. Orduan hori egin zuten, gerra egin zuten, gure kalterako, guk ez genuen haurtzarorik izan, 36ko gerra Euskadin, Bigarren Mundu Gerra Ingalaterran, ez genuen haurtzarorik izan, baina ni ez nago haserre, nik ezin diet errurik egotzi. Eta horrek harritu ninduen, oso baikor zegoen. Naiz eta buruan daukat ezagutu nuen lehenengoa, Pepita, Berangokoa. Pozik zegoen, baikor zegoen, ez zituen gurasoak sekula berriro ikusi, baina pozik bizi zen. Oso positibo. Gero ezagutu nuen Bilbon beste gizon bat itzuli egin zen, baina ez da hitz egiteko beldurra eta Oraindik ere. beldurra bai, ezekien zer esan zezakeen, zer esateko baimena zeukan. Azkenean ez, kontu hauekin duela hainbeste urte eta pertsona bati bizitza hainbeste markatu dioten gauzak. Haientzat ere ez, berriz berbizitzea guztia hau etzen erresa izango. Hori da, eta
gizon hori. Eskertuko zuten, ez? Nolabait zuk beraien historia kontatzea eta plazaratzea. Hori ba, ni harritu egin nintzen, ni guztiz ez ezaguna nintzen haientzat. Orduan, nola horrelako gauza kontatzea, negar egitea, eta beldurra esan dizut, Bilboko gizon hau, baina Galesen, kasuetan Galesen geratu zen erizain hori ere, nik igartzen nion, beldurra zeukan begietan, ez dakit, hainbeste urte joan eta gero, eta diktadore hil eta gero, eta... Markatzen duten. Oso bizipen pertsonalak eta guztiak ziren ezberdinak. Eta nori gomendatuko zenioke liburua irakurtzea, nori uste duzu altzaiola gustatu edo interesatu? Novela historikoa da, agian euskaltegian dabiltzanentzat agian ez da oso... Egokia edo. Erreza igual ez da, saiatu naiz, euskara batutik urruntzen ere saiatu naiz. Edorta Jimenez esan dut maizu eta berak esaten zidan. Ez du bizkaieraz idazten, batueraz idazten du, baina saiatu naiz batua moduko bat egiten, baina alebezan baitu urrunduta, euskalkietako kontuak sartzen, Bizkaian gertatzen denez, Bizkaiko kontuak. Gomendatu, historian interesa duen jendearentzat oso errealitatean oinarritu egin naiz. Agertzen den hori egia da, orduan hori gertatu egin zen, izenak benetazkoak dira. Umeen izenak ez dut ume zehatz bat hartu, orduan nik hartu nuen Pirmin da protagonistaren izena, baina Pirmin Kortadi da. Pirmin Kortadirik esen existitu itsasontzi horretan. Ni badakatume guztien zerrenda, existitu zen Pirmin Aldaba Detreku, Zarauztarra, horren bizitzan oinarritu naiz. Egin batean hori da. Izalpesten bizipenekin islatzeko guztiena altzen bezala. Gero, baina helduen izenak, helduren baten izena asmatu egin nuen, baina adibidez, sendagileak, kanpamentuko zuzendaria, gero Galesko koloniako zuzendaria eta andereñoa, horiek benetako izenak dira, benetan existitu ziren. Eta Galeskoen kasuan, Maria Fernandez izan zen, Maria Fernandez bilbotarra zen, hango andereñoa, eta pilo bat maite zuten umeek, oso oroitzapen gozoak zituzten. Helduak zirenean ere jarraitu zuten harremanetan, uste dut 2002an hil egin zela eta oso gogorra izan zen haientzat. Pentsa, erentzat amaren moduka izan zen, emakume hori eta Maria Fernandez, Galesen geratu zirenentzat oso pertsona berezia izan zen. Eta liburuan ere orduan ezagutu. Liburuan ere jarri dute oso pertsona tratuan atsegina horrela jartzen saiatu naiz. Ea lortu dudan hori... irakurri beharko dugu. Besteek esango dute. Hori da. Orduan ez dakit zerbait gehiago gehitu nahiko zenuken, ala agian besterik gabe hemen utziko dugun eta jendeari gomendatzea, ez? Hori da, jendeari historia gustatzen baldin bazaio, 36ko gerra horren inguruan gertatutakoak, hain pasarte ez ezaguna eta niri benetan negargarria iruditzen zait hemengo jendeari horrelakorik ez irakastea eskolan. Eta, behintzat, jendeari balio baldin bazaio ari hori tiraka gehiago jakiteko gogoa edo ez dakit. Horretarako balio baldin badu behintzat, ni pozik. Ea ez, zer nolako harrera izaten duen liburuak. Eta mila esker, Adriano. Mila esker zuei. Eta zorteon guztiarekin. Eskerrik asko. Udalerrietako albisteekin jarraituko dugu. Atarrabian, irailaren 30 arte haur tailerretan inskripzioa egiteko epea irekita egonen da. Antzerkia, adierazpen plastikoa eta euskal dantzak dira eskaintzen diren jarduerak.
Ordutegi, prezio eta informazio guztia online kontsulta daiteke eta izen emateak telefono bidez egin beharko dira. Bestalde, Besta Jira 26. argazki lehiaketa ere antolatu dute aurten. Argazkiak urriaren 13tik azaroaren 12ra aurkeztu beharko dira. 3 modalitate izanen dira, zuri beltzean, koloretan eta herriko gaiak. Oinarriak ere online aurki daitezke. Gainera, aisialdi eta denbora libreko monitore ikastaroak ere izanen dira urriaren 16tik martxoaren 26 arteko larunbatetan, goizeko 9etatik ordu bitara. Izen emateko azken eguna gaur izango da Gaztelekuan. Horretaz gain, Atarrabiako Guraso Eskolan izena emateko epea irailaren 20tik 30ra izanen da 012 telefonoaren bidez. Gurasoen eskola gogo eta egiteko, ikasteko, partekatzeko eta laguntza emateko gunea da, eta 2 talde bereizten dira, 3 eta 6 urte bitarteko haurrak dituzten gurasoena eta 7-11 urte bitartekoena. Saioen ordutegiak eta prezioak udalaren webgunean aurki daitezke. Eta azkenik, eskola jantokirako laguntza eskaera egiteko epea ere zabalik da Atarrabian irailaren 26 arte. Prestazio hori jantoki beka izenaz ezagutzen dena Atarrabiako adingabei zuzenduta dago eta herriko ikastetxeetan eskolatuta dauden haur edo lehen hezkuntza ikasi eta eskolako jantokia erabiltzen dutenei. Eta Iruñean, oporrak amaitzearekin eta ikasturtearen hasierarekin bat, Iruñeko udalak uda honetarako prestatu duen kultur programazioak bere azken hitzorduei ekinen die. Hori da txistu eta gaita arratsaldeen kasua, izan ere ekainaren 15tik irailaren 23ra bitarte uztaileko eta abuztuko lehen 15aldiko etenaldia izan ezik, udako arratsaldetako beroa girotu dute, musika tradizionalaren bidez. Musika izan da protagonista uda honetarako aurreikusitako 18 emanaldietan, hainbat estilo eta doinuen bidez. Pasodobleak, polkak, zortzikoak, porrusaldak eta kalejiriak entzun dira. Zeinak pandemia garaia hauetan gogora ekarri baitizkigute dantzatzeko, elkartzeko, hurbiltzeko eta besterik gabe gozatzeko murrizketarik gabeko aurreko urteetako tradizioa eta oroitzapenak. 2 aste baino gutxiago falta dira txistu eta gaita arratsalde horiek amaitzeko. Irailaren 23an izanen da, baina ordura arte hitzorduak egonen dira aste arte eta ostegunetan 6:30tik 8:30tara Gaztelu plazan. Eta horretaz gain, Mapamunditarrak kultur programa urriaren 24ra bitarte eginen da Iruñeko, Uharteko eta Atarrabiako hainbat kulturgunetan eta gorputzaren mugimenduari eskainita dago. Bere 15. edizioan eta mugimendua sortzen duen mugimendu bat izenburupean, asmoa gorputzak zeharkatzen duten eta azaleratzen diren emozioak behatzea da. Horretarako 6 bakarkako erakusketa, 3 ekintza zinema ziklo bat, lantegi irekiak eta ikastetxeei zuzendutako hezkuntza proposamen bat programatu dira. Orain, ibilbedi taldeko kideak diren Amets eta Ibai ditugu hemen gurekin gure platoan. Kaixo, Bikote. Kaixo, egunon. Zer moduz? Ongi? Zer moduz joan da uda? Bueno, oraindik abian jarraitzen duzu, ez? Piskat uda garaian zuek. Ongi? Bueno, duela hilabete edo bukatu genituen udako kontzertuak, abuztuko kontzertuak, eta orain eman ditugu aste batzukola lasai, baina berriz hasi zare, berriz bueltan. Orduan, bueno, deskantzatutak, zatuzte? Más o menos, bai, justo gainera izan da, kide batek baduelako beste talde bat, soka laukote bat, eta bazuen Alemanian hor kriston ikastaro bat, eta horregatik izan da ere pausa hau. Horrek eman digu aukera pixka bat gelditzeko. Gelditzeko eta oportxo batzuk izateko. Bai, hori da. Eta bueno, orain berriz topera zabiltzate? Bai, baditu orain azarora arte behintzat kontzertu pila bat lotuak, eta gero ere ez dakigu zer egin dugun. Ze birekin hori gertatzen da ere, hasten zara eta ez dakizu ongi noiz gelditu, noiz esan bira bukatu da, baina, bueno, pentsatuko dugu zerbait. Momentuz gustora zabiltzate? Bai, ongi. Bai, eta espero baino gehiago mugitzen. Bai. Bintzat, nik espero baino gehiago. Eta goi dago hori ikustea
Osea, ez da bakarrik musikalki baizik eta gero leku bakoitzen ezagutzen jendea, enteratzen zara, claro, herri hau dago honen ondoan, ostia, claro, eta enkajatzen dituzuelako gauza batzuk, eta hori ere badago, hori guai dago. Orduan, Nafarroaz gain, beste tokitatik ere mugitzen ibili zarete. Bai, de hecho uste dut Nafarroan baino gehiago jo izan dugula kanpoan. Bai. Gaur justo hemen, Iruñerrian duzue kontzertua, Burlatan, 8etan, Bai. eta gogotxu horretarako. Bai, ni pixkat urduri. Astu zait pixkat zer den jotzea. Aztu daiteke hori. Etxetik hurbil denean beti dago presio puntu hori, ez? Osea, etortzen da hurbileko jendea, lagunak, familia, eta batzutan ematen du hori izan behar dela lasaitzeko kontua, baina da justo kontrakoa nik uste. Ondo dena zuen gertukoek seguru aurrerago ere ikusi zaituztela, ez? Bai, beti bada jende bat uzten duen, eta justo gaur batoz lagun batzuk lehen handizatu zenak. Eta horregatik ere urduritasuna igual pixka bat. Denain ja izan duzu prestatuta, ez? Jakingo duzu zer joala gero azkeneko momentuan agian erabakitzen duzu, venga, agian kantua orain. Ez, printzipioz badugu dena... Sobre seguro. Bada, ez? Bai, oraingoz bai. Eta gaur Burlatan oraindik ere sarrerak eskuratu daitezke. Hori da. Hori da, gure... Ez dakit da ongi nola esan, baina... bilatzen badituzu. Sareetan eta... Dena aurki daiteke errez. Orduan espero dugu, ez? Zaila jendea animatzen den, eta zer aurkituko du jendeak kontzertu honetan? Sorpresa. Nik berez dakigu, nik uste... Osa, duela hilabetez garela postak elkartzen, eta... Hori da esaten, tio. Ez gauzak oso argi ditugu, eta badakigu gure kantuak jotzen. Ez, baina gero egia da... Ez, baina itzulerak, niretzat behintzat, itzulerak beti izaten dira guai, badute... Energia... Bai. Eta gero ere... Berriz ari zara jotzen aspaldi jo ez duzuna, aspaldi jabete, baina... Bai, badute zerbait. Nahiz eta izan... Osea, ez dugu kontzertutik kontzertura gauza asko aldatzen, zerbait igual bai puntualki, baina egia da kontzertu bakoitza desberdina dela publikoak kontzertuaren parte handi bat egiten duelako. Osea, guretzat publiko bat isilik dagoena, supergeldi, horrek ere transmititzen dugu guri eta ez dakit nola esan, hor harreman bat ematen da kontzertuetan eta horregatik guai dago leku bakoitza nahiz eta gure kontzertua berbera izan, más o menos. Ikusleen jarrera... Bai, ikusleek edo lekuak ere asko egiten du. Horren zer nahiago duzu egian kaleko kontzertuak, ala ez zertan. Ni nahiago dut itxia denean tokia. Niretzat horren puta bakarra da maskarilarena. Osea, maskarilarekin jende ikustea, ez dakit, bai, ez duzu ikusten benetan bera aurpegia ezen den, ikusten duzu hau eta horrek esaten dizuna. Gero ere kalean kontzertuak izan daitezke bi modutakoak, azken aldian jo ditugunak, alde batetik, sarrera librea edo eta jendea hortik dago, edo bestela ixten bada tokia eta jendeak aurretik erosten ditu sarrerak eta ezberdina da. Eta hori guztut ezagutu dugula orain pandemiarekin, ze lehenengo diskoarekin kontzertu guztiak izan ziren libre. Eta orain jendeak erosten ditu sarrerak gu ikusteko eta orduan datorren jendea zu ikustera dator. Espreski. Bai, ez da lepa iso. Norbaitek ez bazaituzte ezagutzen, agian horrek ere kentzen du aukera hori bapatean. Bueno, baina jendeare animatu da nik uste pandemiaren mobidarekin arriskatzera, esatera, ez dut ezagutzen taldeu, baina bueno, banoa ikustera, abertze pasatzen den, ez? Ez dakit. Gainera, azkeneko diskarekin ez, beltzarekin inoiz baino urrunago iritsi zaretela esan daiteke. Bai. Osea, egia da ez dugula ere perspektiba handirik ze duela 2 urte sortu zen taldea, orduan ez dakigu hau den inoiz izanen dugun boomik handiena edo, baina bai. Momentura arte, ez? Momentura arte bai. Eta bai, oso pozik. Osea, ez genuen bater espero, egia esan. Nik espero nuen egia esan
aurreko diskoarekin baino zerbait gehiago, kontzertu gehiago igual edo, baina bai, honendik flipatzen. Gehiago espero zenuen, konstiente zinelako lana oso ona zela, ala besterik gabe zuen txokoa ja... Bueno, jendeak gehiago ezagutzen gintuen... Baina guk ere, eta esan dugu askotan, bai askoz landuagoa dugula bigarren disko hau. Askoz ere polikiago egin dugu dena, pandemiak bere gauza txarra, baina gauza honak ere ekarri ditu eta bai, adibidez, kantu batzuei denbora gehiago eskintzeko denbora, buelta gehiago emateko denbora. Gero ere Ibairekin grabatu dugunez, Ibaik grabatu du etxean, horrek eman digu aukera konfiantzan grabatzeko, ez dakit, dena egiteko lasaiago, bai. Orduan, hurrengo lanerako zer, oraindik denbora gehiago hartuko duzu, Igual gutxiago. Bueno, orain badakigula pixkat nola funtzionatzen duen kontuak. Osea, denbora asko hartu dugu ere, ez genekilako ongi nola egin, ez genuen ere dena oso... Eta gero diseinua ere asko zer landuagoa, osea, diseinua diot, diskoaren azala eta asko zer landuagoa egon da, ez artistaren alditik, diot, badagolako ideia bat, hitz egin dugu erarekin pila bat, bazegoen kontzeptua eta azaldu behar zena, horrek ere denbora hartu du. Profesionaltzen bezala. Edo... Igual ez profesionalizatu baizik eta... Denari nik uste koherentzia gehiago eman diogula edo osotasun bat. Serioago hartzen. Orduan, diska hau osotasunean zer da, zer transmititzen du disko honek? Nik uste aurreko diskotik ona hori ez dela gehiegi aldatzen. Osea, moduak bai, gauzak egiteko moduak igual bai, baina diskoa bere horretan da bizipen bilduma bat, nik uste, ez? Noiz erabakitzen duzue amaituta dagoela? Hori erresa da momentu hori identifikatzen jakitea? Diskoa bukatua dagoela, esatea? Edo kantuak. Zuen artean ere adostu beharko duzu ez, agian norbaitek zerbait aldatu nahi du. Kantua normalean erabakitzen da bukatua dagoenean estudiora sartu behar zarenean. Hau da. Edo inkluso ez, oraindik, sartzen ez zara estudiora eta hori esan... Ez, baina esan nahi dut normalean jendeak egiten duena da kantu bat egin eta estudiora sartzeko momentu horretan hori bukatua dago kantua. Baina gure kasuan estudioa etxean zegoen eta denbora genuen behin grabatuta ere esateko, ez, hau aldatuko dugu. Orduan zailago da erabakitzean noiz bukatzen den. Baina nik uste, prozesu naturala izaten da, batek eramaten du ideia bat, eta beste guztien artean, bakoitzak bere aportazioa eginda, janzten da pixka bat kantua. Orduan, jende guztia, kide guztiak ados daudenean edo lasai edo pozik dagoenarekin, horre ematen da bukatutzat kantua. Gero, egia da horri ematen zaiola beste buelta bat, baina ja behin bakoitzak bere ekarpena egin duela. Gutxi gola bera adosten duzu. Bai, eta gero ere kantua bukatzen da publikoak duenean. Ze momentu horretan arte zurea da kantua, zuk entzuten duzu bakarrik eta ja ateratzen denean ezin duzu kontrolatu. Orduan horia dago kantua. Eta sorpresak eraman dituztu agian zuentzat ez, oso ona den kantu bat, pero agian... Bai, hori gertatzen da, eta ez dakizu ongi diskoa ateratzen duzunean edo diskoa prest duzunean, gaur egun single bat edo ateratzen da diskoa baino lehen, eta ez dakizu ongi erabakitzen batzutan. Eta askotan ateratzen duzuna da gehien entzunen dena denbora horretan, ez? Baina ebiez gertatu izan zaigu orain bat gararekin, printzipioz diskoan ezen sartu behar, grabatu nuen baina ez ginen oso pozik geratu edo ezakit. Eta azkenan izan daula pixkate boom moduko bat, eta Spotifyn eta entzunena da, eta badago hor zerbait. Baina ezakigu ongi zer den eta zergatik. Orduan nahi gabe sortu da notizia. Bai, publikoak erabakitzen du, ezakit. Guk ere ezin dugu asko egin. Lehen esan duan bezala, ateratzen duzunan ja ez da zurea da, baina besteena ere. Agian pentsatu dezakezu publiko konkretu batean eta saiatu horrengana zuzentzen, baina... Ja, normalan ez du hortan jartzen fokoa. Ez gara publiko baten dako kantuak egiten ari gara ez dakiten guretzat, beti dago puntu hori, ez? Pentsatzearen hostia hau jendeari gustatuko zaio, baina ez gara hortan zentratzen zerbait egite, erabaki bat hartzeko edo
zerbait egiteko. Ezin duzu erabaki zein den zure publikoa. Erabakitzen alduzu bakarrik, zure kantuak bidaltzen badizkiozu norbaiti zuzenean, zuri. Baina publiko egiten duzunean eta... Baina egia da, lehenengo diskoarekin identifikatzen baldin baduzu ze publiko mota alduzun izan, igual bigarrena bideratzen duzu gehiago jende horrengana, baina gure kasuan egia da, eta ez dakit norbaitek egiten duen ere, seguro norbaitek baietz, baina uste dut musikariek orokorrean ez dutela horrela funtzionatzen. Ez duzu kantu bat egiten publiko hau duzurako finkoa eta horrengana nahi duzurako heldu. Ez? Guetuzu zurea eta heltzen da... Heltzen da. Bai, gero bakoitzak bere bidea egiten du. Bai. Eta nola deskribatuko zenukete zuen musika? Hori publikoaren esku. Zaila da, Zaila da, ze... musikaren egin bezala, kantu egin bezala, zuk egiten duzunak gero ez dakizu jendeak nola hartuko duen, orduan zuk esaten alduzu zure musika dela ez dakit zer, baina jendeak esaten aldu dela beste gauza bat. Orduan ez dakit. Pop etiketa gustatzen zaigu oso zabala da eta gauza asko sartzen dira bertan. Beraz, pop musika. Eta hemen Euskal Herrian mugitzen da, jendeari gustatzen zaio estilo hau, oraindik ere estilo konkretu batzuek dute indar gehiago. Nik uste dut baietz. Bai, entzuna da bai, nire duz nago. Geroz eta gehiago gainera jendeak ez duen zuten bakarrik estilo bat edo... Dena da askoz ere... Irekiago... Karo, eta azkarrago doa dena, orduan jendeak entzuten ditu abestiak solte... Lehen igual bai talde batek ateratzen zuen disko bat, jendeak osorik entzuten zuen diskoa, zen oso fan estilo horretakoa, baina gaur egunia taldeek ere gauza ezberdinak egiten dituzte eta ez dago inbeste fanatismo hori estilo batekiko. Baina agian ere ez, hain azkar joateak bere kalteak izango ditu agian. Bai, ditu. Bai. Baloratzen dugu uste duzu behar bezala musika eta atzean dagoen lana agian. Uste dut geroz eta gehiago baloratzen dela. Nik hori nabaritut lehen altxaturekin jotzen nuen eta egia da oso gazteak ginela eta horrek ere bazuela influentzia horretan. Baina jendeak nolabait deitzen zaitu zenean kontzertuak jotzeko eta baldintzak iruditzen zaitu hobetu direla, jendeak ulertzen duela eta baloratzen duela atzean dagoen lana eta saiatzen dira gauzako egiten, iruditzen zait, baina zait. Zuek talde gaztea zarete eta pandemiak nola eragin dizu? Nire ustez, gehiago onera, txarrera, baina zentzu musikalean bai. Beti zerren denlako hori jo behar dugu, denbora bat, kantu hauei buelta bat emateko, edo ezakiz idazteko, edo eta batean, etxean, ezakiz bat egun, baduzu tarte hori, baduzu bakardade hori ere, eta... Orduan, sortzeko eta inspiratzeko balio izan ditu, gauzak antolatzeko... Antolatzeko batez ere nik uste, eta aurretik planeatua ez genuen ez dakit etenaldi bat egiteko. Ibek esaten zuen lehen, oso zaila da bira bati pixka bat bukaera hori jartzea eta pandemia izan zen pixka bat jende guztiaren dako, hemen. Guri, justo, ongi torri zitzaigun, beste jende bati ez, guri bai. Orduan, ongi ez? Kasu honetan talde askori nahiko... Claro, es que depende ere estiloa. Guri ongi etorri zaigu kantuak egiteko, diskoa prestatzeko eta bar. Eta gero, kontzertuak emateko ere bai. Ze gure estiloa eserita entzuteko eta ikusteko, gure kontzertu bat ongi dago. Beste talde batzuen kontzertuak igualez. Orduan horrek ere badu zerbait. Eta zuek egiten duzuen estiloa, zuek baino lehenago euskarazko talderik ez dakit egon diren? Bai, nik uste baietz. Gero hori nik oso txarra nahiz estilo kontuekin, baina bai iruditzen zaitu olako musika... Dena dago asmatu eta ez dugu ez dela asmatu. Igual koinziditzen du gure adineko eta inguruko ez dakit jende talde hortan ez dela olako hainbesterik entzun, baina bestela
Bai egon direla olako taldeak. Eta zuek erabaki zenuten hau egitea, zuen gustoko estiloa delako, edo horrela sortu da, edo hasi zinetenean agian ez zenuten ezer finkorik? Ez que uste dut ez dela gure gustoko estiloa. Osea, lortu dugu estiloa. Osea, bai, bada. Bai, gustatzen zaigu egiten dugun musika, baina ez da ni estilo hau entzuten. Ez dakit ze estilo den gurea ere, ez. Popa da, baina eske popa... Eta askotan egia ematen duela, egitu dute musika hau, entzuten dute bakarrik musika, osea, entzuten dutena da musika hau. Horregatik. Ze, de hecho, entzuten ditugu beste estilo batzuk, gurea ez dena, eta gure igual entzuten dugu oso gutxi. Gutxiago. Ja, gero ere, osea, esaten genizuna, nola 5 garen bakoitzak egiten duen bere ekarpena, ateratzen da hau. Osea, bakoitzak bere eginen balu, izan nintzateke beste movida bat. Baina, bai, etzen izan zerbait, osea, ez genuen izan, txabales, egin dugu pop talde bat, eginen kantuak egiten, eta nonbaiten enkasiatzeko eskatu ziguten esan genuen popean, ez? Ez, osea, gane dut, bai. Eta zuen lanak entzuten dituzu, gero behin diska aterata, ala Noiz behinka, bai. Nik jendearekin nahiago dutez. Osea, norbaitek, baldin banago jende asko egiten, jartzen baldin badute gure kantu bat, lotxe ematen dit. Bai? Bai. Zergatik? Bai, jode. Jende guztiak begiratzen zaitu, ez. Osea, baina nik bakarrik batzuetan bai izatu, nola zen kantu hau? Eta nik ez ditut ulertzen ere ez beste musikari batzuk haien abestiak dantzatzeko gai direnak edo juergan egoteko haien kantuekin, iruditzen zait. Bueno. Keba. Bueno, ez badakit ez zuk sortu duzula, agian. Bai, klaro, baina mugitzen garen tokietan bapatean jartzen baute ibilbedi jendeak badaki zuzarela. Bai. Eta, bueno, datozen egunetarako, asteburu honetan gainera ere beste kontzertuak dituzu, ez? Bai. Ze non joko duzu edo badakizkizu horrela datak? Agian hemendik Nafarroan edo... Igandean, hori gaur Burlatan, bihar Bergaran, eta igandean Bidaurretan, eguerdian. Eta hola Nafarroan urrengo... Zangozan, eduen ostiralean? Hori da, sarrera daude oraindik. Eta gero urrian baditugu beste pare bat kontzertu Lizarran eta... Lesakan? Hori dira Nafarroan. Dituzuenak. Bai. Zenaen momentuz ez duzue birarik amaituko, ez? Ezin da jakin. Ez baina, hori gara pentsatzen ja pixkat ere noiz den momentu esateko, bueno, jazta. Iritsiko da, ez? Eta bitartean hasi zarete kantu berrietan pentsatzen, sortzen? Bueno... Ideia batzuk daude. Gutxinaka, baina oso gauza solteak eta... Orduan ezin da jakin, ez? Noizko etorriko dire. Bof. Aterako dira gauza berriak. Bai. Ez? Urte bukaera baino lehen igual aterako da zerbait berria, baina ezin dugu aurreratu, ez? Bueno, eta bestetik agerraldiaren kantua ere, zuek egin duzuen, nolako izan da hori? Bai, bueno, eskatu, deitu ziguten lehendabizi jotzeko, uste dut ez? Bai, proposamen egin ziguten herri berrin Euskararen eguna zen, ez? Bai, jotzeko, eta hortik atera zen, edo alderantziz izan zen. Zagit, baina, bueno, nahi zutela komentatu egin nuen bilera bat haiekin, eta, bueno, esplikatu ziguten pixkate agerraldian nondik zetorren. Eta esan ziguten, hori, pentsatu zutela kantu bat egitea pixkat bultzada emateko kanpaina berriari eta bar, eta ea presenten kantua egiteko, eta baietz. Eta nolakoa izan da kantu hori sortzea, azkenean suposatzen dut ez ideia batzuk haiek emango zizkizuetela, ala erabat librea izan da? Bai, bueno, minimo batzuk eman zizkiguten, eta gero gurutzat zailena izan da, klaro, ez dugu inoiz egin olako komatxo artean enkarguz kantu bat, ez? Eta klaro, lehenengo aldia da, ari zarena benetan beste jende baten dako, hor bai dela beste jende baten dako, kantu bat egiten, osea, zuretik eta zure ideietatik, baina horretarako, eta klaro, esaten ziguten ez, behar da izan pixkat animatua, ez nola gure kantu asko, ez diren sobera animatuak, behar zuen
hori, ez dakit nola esan, Nafarroa Oinezeko kantu batek duen hori. Eta hori igual izan zen zailena guretzat aurkitzen. Orduan, bai iruditzen zaigu pixkat desbideratu garela guretik edo guk eginen genuen hortatik, baina hor dago ere gure esentzia ere hor dago, ez? Bai. Ez dakit. Orduan gustatu zaizue, esperientzia. Zaila izan da ere, Zaila izan da. Zaila izan da eta gero ere esan ziguten bideoklip bat egin behar zela eta bideoklipen agertu behar ginela eta karo esaten genuen, ostia, nola egiten dugun, ze ez dugu inoiz egin bideoklip bat, gu jotzen. Eta azkenean grabatu gintuzten kontzertura joaten eta kontzertuko irudiekin eta oso guai geratu egin. Eta jendeak zer esan du ez, kantu inguruan? Ba, espero zenuten harrera edo? Bai, ez dakit. Niri luzaidenak izan da hori, zegoai egin duzuen kantu hau, ikusten da pixkat hori desbideratzen zaretela zuenetik, baina guai. Baina, bueno ez, horrelako ekimen batek zuekin kontatu nahi izatea, bai, jode, esanguratsua izan bai, ilusio egin zegoen. Horrek ere esan nahi du, geroz eta jende gehiagok ezagutzen zaituztela. Bai, gero justu egia da ere, agerraldia eta herrigora eta mugimendua guztia pixkat Nafarroko Herriberatik dator edo pixkat hor sustatzeko dago sortua eta taldeko bat Herriberrikoa da, beste bat Zangozakoa, Irunberri, pixkat zonalde hori ere ukitzen dugula eta pixkat ere nik uste horregatik jo zutela gure gana. Bazikitelako ezagutzen genuela pixka bat zonaldea. Eta zertan datzan, ez? Proiektuak. Bai, nire. Orduan, iritsiko dira agian horrelako aukera gehiago. A ber. Zuek irekita. De hecho, egin behar dugu beste enkargu bat, ere. Bai, egia. Ezin dugu esan ere, baina. Iritsiko dira, Bai. Eta, jarraituko duzu ere probatzen gauza berriak, ala... Ni guztu baietz. Gustora zaudeten tokian. Ni gustora nago, baina behar dut ere gauza ezberdinak egin. Pentsatzut, aterako ditugun hurrengo kantuak izan direla nahiko ezberdinak. Imaginatzen dut. Ez dugu ez ere egin, horretik baina. Baina irekita zaudete. Bai. Edo zer gauzara, tortzen direnetara. Bai. Ez dakitez, agian amaitzeko, zerbait gelditu den esan gabe, ala bestela zerekin gustatuko litzaizuekin bukatzea agian ez, jendea animatzen ibilbedi ezagutzen ez dutenek entzun dezaten edo aukera bat behintzat. Baina etor daitezela kontzertuetara. Desberdinak. Hobe da kontzertuetara etortzea. Irabazten duzu ez zuzenean. Irabazten zari. Ez, ezberdina da. Bai, eta bizi duzu musika benetan, zuzenean benetan, ez? Ez dakit. Niretzat beti da plus bat, kontzertu bat. Zuzeneko talde bat garela. Begira, aukera dago, gaur bertan, ez? Gaur bertan burlatan. 8:00. Eta bestela badituzu ere beste datak, beraz? Hori da. Primeran. Mila esker orduan. Bale, zuri. Eta ongi joan dadila guztia. Eskerrik asko. Beno gaurkoz hau izan da guztia. Orain, saioarekin bukatzeko ibilbedi taldearen kantu batekin utziko zaituztegu. Mila esker hor egoteagatik eta ongi pasa asteburuan. Negua heldu zaigu bizkor, egia esango izago, abenduak emeretzi ditu, gaur ez zaitu deitu, txiste bat musu bi pantaian, komete la vidaren bat, disfruta de la vida, chaval, zure abukatu da, Bob Dylan ikusi genuen, oroitzen zara zeien txarra, Bruce Springsteen nirekin ikusi, naizenuela badaki, el canto del loco
10.000 Donostian eta Green Day Barcelona musikaren aitarena La Gracia y el Salero zurean 11 kontzertu zurekin eta orain malko eta herria gaur ez zaitu alboan distantzian eta ezin dizut besarkadari usurik eman maite zaitu gara ez dizunik sekula esan hartu kantua maite zaitut batean esan maite zaitut batean esan Mila esker, beste amarta, ez izan da ibil behin. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.